eguzkitzutan bere presentzia berezkotzat jotzen, baina agian beldurra zer den gogorarazi beharko zaie. Egunerako irudiak benetan aspertzen aldenak. Egunerako irudiak Eguneroko irudiak benetan aspertzen aldenak. lorik egiten ez duten lagunak igande arratxean birritan bizi dira bide bazterrean, ez omen daski gutxi xamarraukeran. Mundu zitala txikiegia laientzat. Ahoa estalita daraman hiritar zintzoa, autoan bakarrik doa, oina galgatik altxalabe irainaren beldur, zuzetasunaren paradigma ez du kasualitatez bizitzarekin topo egin nahi. Egunerako irudiak Benetan aspertzen aldenak. Egunerako irudiak Eguneroko irudiak benetan aspertzen aldenak. Zuzara boterearen aldera pasaren irikumea, nire begien aurrean gertatu da ohartabean. Zuzara boterearen aldera pasaren irikumea, nire begien aurrean gertatu da ohartabean. Zuzara boterearen aldera pasaren irikumea, nire begien aurrean gertatu da ohartabean. Egunerako irudiak Benetan aspertzen aldenak. Egunerako irudiak Eguneroko irudiak benetan aspertzen aldenak. Eguneroko irudiak Eguneroko irudiak Eguneroko